Garrak urtu ben, 18 julioan, 18 julio 36 izan domakia. Bai. Garrak urtu ben, bezperan urtu ben, Frankok, bezperan goio zen, Biturriko, Biturri nosien iru kuartel, da kanpea bezinoa, lau. Bezperan zapat ben, goio zen, Frankok horrik, baina, esan honen radiorik, ez telebizio ez guzkentzen entere. Da domaka goxean, joan nintzen nire etigaz, mesala. Da abusu nozien, ja milizianuek esaten ja voluntarioak, esaten garrak urten dugula, eta haiti esatzen, nozozi bat, eta euskaldurek, eta mesala. Ez da gizu garrak urten dugula, euskara entereu. Garrak urten dugu, Biturrin urten dugu garrak. Da Franko koituz kuartelak eta hor dutxe entereu, haite entereu, haik esan da, entereu ez. Biturri nozien, iru kuartel. Gero ni soldadu entzen ara, zure zeragaz. Zure aiten anaia Agustin nigaz, Agustin den egin joan zen, soldadu Biturrira. 11 de abril del 46. 11 de abril del 46. Agustin de Biturrira. Onzien, guio gentzen dugurituko egon artilleria pesada. Artilleria pesada horrek kainoak, handiok. Handiok. Bestu bat onzan, artilleria ligera da, kaino txikitzuek, da araiote mutilek 1,80-tik horakoak, 1,85, 1,90-koak. Baizu segitio? Seiti. Baiki hori 25 infanteria ligera, número 25, da kaino txikitzuek desmontableak, da montableak. Bai. Muluak, lehen esan duen muluak az. Aikargetako, muluak olango bat ez, aikargetako 1,90ko mutilek. Urte dut erreinago zera egote zen, soldadizken urte dut erreinago neurri alturria eta bizu eta zerako ite zen ez, de 1,85 parriba danak artilleria ligera. Kargetako eta deskargetako. Da gero, haiki koian, eroan ekarrara, deskargau de Monteu. Hori instruzio egiketzite, danak altuek. Zan gero, Flandes. Flandes da infanteria. Biturri Flandes, hori mongo da, Flandes. Flandes, da gozan kanpea bezinoa. Horri Franko goio zen zapatuen. Da gero ni toketan soldadu arraio bat 46-era, da gero toketan instruzio egizten berro egunean, Araka, ez dut zuten? Bai. Araka, gero soldadu guztik Arakan irikertzek egin instruzioa, Arakat. Arakati etorzien, astiro, gorbira. Aixik, gorbira. Ze gero komentario, gero berbazien bai. Da, zianuriko esumet, lagun beto lantxin berbaz da, eta zianuriko batek berbaz da, eta trogintzen gu, Biturrinko izkur zabatuen, da Arakati apurke gorbira trogintzen. Da, haren anai bat, egetorzien gorbira kurtzeti eurrerau. Eta anai bat, harena, emekoa, zianurikoa, voluntario zen. Da, haik arrantza, han junturzien. Han junturzinean, igualango ziren gorbien hilabetean tiro apota barik, Batzuk hemen da, orzatzuk aneurren da, hantxe, tintzea zilo batzuk egin da, hantxe, jan da, lo, eta kante gor euskara eskatuta, eta kante, eta karten olo, eta hantxe, geldi. Interesetan aurratutea. Beste kalderdi, besteak aurratuteko, apurke, atxakon interesetan, da hozien geldi. Eta zantena, bat orzan soldadu, anai bat, da etorzen Frankoen alderdi onantza. Da, bestia joan voluntario da, anaia, emekoa, da, ondezien. Da, berbaituren, zer, atzo honoko aitigar da magaz da faldute atzea etornok. Bagatzen gauean zean nure, da faldu aitigar da magaz, atzea bat esan. Da, nahiari, esatetzen, aitigar da magaz, rekordo que hemos aquí, nos vamos a etzera, nos vamos a... Argik esaku zera jateko. Onde esaketa tranquilo, anai bi, hori zera karrea, anaiak, da aiteta semea, bai.